Baina zapia, soilik arazoak dauzenean erabiltzen ditut. Ja, estoy horrible, Beno, maketo lagunok, ni Martin naiz, eta gaurkoan Martinen 10 esentzialak egingo ditugu. Musika, hemen musika. Gauza da, hau dela, nire lehenengo esentziala. Txapela, zebadakigu benetako euskaldunak txapela erabiltzen dutela betik, ez da inoiz eman euskalduna ez den norbaitek txapela bat eratea, soilik estetika gaitik, eta soilik porque es un puto gilipollas. Eta zapia, zerati zapia? Pues es que bestela ezin nintzateke arrazista izan alko. Me cago en Dios muerto. Vale. Jadanik asalutu dakot zein da nire lehenengo esentziala. Txapela. Eso no lo digas, animal. Luego lo edito, yo luego Es animal que no puede ponerte IA por encima. Vaya, hau dala... A ver, vamos a ver. Hau da como... Es que, qué pavo, tío. Se cree que está en directo. Laugarren pareta apurtzen ari naz. Ez dakit bueno. ulertzen ari zareten, laugarren pareta apurtzen ari naz. Nire bigarren esentziala. Tukutu, kontu ze, ikusi, zemen aterako dira gauza oso politak. Tuku. Funkos Pro. Bigarren esentziala. Tukutu. W, toma, ganchito. Nire bigarren esentziala, 3eko Funkos Popa. Hau, nire jarra favoritotatik atera dut. Pizkat zikin egon daiteke, saiatu naz garbitzen. Baina, gutxienez erdi ondo da, behitu, hemendik pizkat zuria mantentzen da. Baina, hau nire bigarren esentziala da. Funkos Pops hau nire lagun bateko paretu zidan. Berak ere Funkos Popsen fana dalako, fan amorratua. Eta honek nire fan amorratu, nire Funkos Pops lagun fan amorratuak egindako oparixea, nire Funkos Popa oparitu dit Funkos Poplos. Funko. Nire bigarren esentziala, baita ere, nire lagunak oparitutako lagun honek, zau nire laguna da, oparitutako Funkos Poplans aparte, beste gauza bat, oparitu zion, eta hemen gorteakot. Eta hau, badakizueni pizkat neurodivergentza aten bat daukadala, eta honekin, pairatzen nahi naizen gaixotasun hau lehuntzeko erraminta bat erabiltzen dut. Ojo! Kontuz, Beitu! Bigarren esentziala. Beitu, entzun. Jarri izazue, belarri prest. Belarri prest izan, ez hau. Bueno, hau izan da, nire hirugarren esentziala. Badakizueni akademiatik ataratako gizon jakintxoa izala. Bueno, gizon, pertsone, ia esango nuke. Eta honek, liburuen jakintasun handia ekarri dit. Honexatik, liburuetatik artean nire liburu gustukoena erakutsiko dizuet. Moby Dick.
Kriki. Zeri buruzkoa da Moby Dick. Ba ez dakit, ez dudalako irakurri. Tukutu! Egurrezko joko bat, eta zein bar da honekin. Pum, botatzen dozu, eta egin bar duzu kubo bat, piezekin. Harrigarria! Eta erakutsiko dizuet nola egiten den. Beitu. Hartzen duzue pieza bat, a ber. Eta jartzen duzue, holan, hau ez da. Hau honekin, Hola, bienvenidos a la teoría del todo y Au, no, a ver. Kubo honen barruan jarri bar dozu. Dozue, nahi boduzue. Eta beitu, adibidez hasiko naz honekin. Oso bai Tetris bezalako piezak direla. A ber, ondo ikusten da, ez da? Eta a ber, ez da oso erraza, ez da erraza. Hau, a ber, buru oso fina esan bar dozue. Hau, egin alizateko. Eta nire egian ez dekot buru fina. Constantemente se va autobalanceando la una. Y el que me dio hoy, Hau iten dozue, eta hau. Eta listo! Kubo bat geratu egin da. Eta hau bere txanoa da. Seigarren esentziala. Kaixo, gaurkoan malabaretako pilotak Seigarren egiten esentziala. erakutsiko dizuegu. Lehenengo globoak, pusikak, urez beteko Seigarren dizkitu. esentziala. Seigarren esentziala. Gero aireak, geratzen den aireak kentzen dugu eta bakarrik ura Seigarren geratu, esentziala. bakarrik ura geratu arte. Beno, nire seigarren esentziala gauza berezi bat da. Eta hau benetan nire hemen gelan dauzen lankideek jakin nahiko lukete zer den. Edo ikusi nahiko lukete zer den aterako dudana eta begiratzen egon barko lirateke. Ze, beitu, ze atera dudan, Josuren kurtsotik ataratako papapu, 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 Egipto Maria. Eta beitu, hau ez dut nire etxetik atara, ez dut esango nire atara dudan. Pakapu, pakapu, kapaku, DVD-ak irakurtzen duen makina bat. Eta beitu, eta honekin batera. Ai, mierda. Eta tukuru. Beitu. Monitoren partetik musu asko eta besarkada erraldoi bat segurako Euskal Girotze Barnetegia. 2014 ikasturtea. Ostras. Zazpigarren esentziala. Agian, kontuatu zarete, hemen nire gorputzan zerbait arraro dagoela, eta ez da Latinoamerikarra bihurtu naizela. Baizik eta gauza bi berezitza dauzkadala. Ea norkitzen dituzuen. Eta hemen sartu behar duzu como un klik saiatzen ematen. Vale, topa, apuntes para edición. Apuntes para edición. Vale, tukutu eta tukutu. Hauek ez dira esertxore ikusten. Baina erakutsiko dizkizuet. Beitu, hau lehenengoa da hau bizi. Eta gero, beste aldean, dekot, Imanol Pradales, ezagutzen duzu Imanol Pradales? PNV-ko lehendakari berria. Eta bendekot Imanol Pradalesen txapa bat. Nire sortxearen esentxela, gauza berezi batekot. Sortxearen esentxela. Ze ni asko gustatzen zait euskal kultura dakizonez. Eta
nire partetik beste gauza bat asko gustatzen zaidana da alkoholismoa praktikatzea. Eta horrexegatik atera dut nire esentzial berezi bat bi tematika hauek batzen dituen produktu baten. Sagardo botille bere gauzekin eta hau bai gauza berezia eta gauza polita dela behitu. Horbetuko nahi pizkatxo bat. Euskadi Txupito basue. Bederatzigarren esentziala. Bederatzigarren esentziala, bani kirolzalea naizenez, dakizunez, kirolzalea naiz. Eta horrezagatik beti, nire gainean, eramaten dut, bada espada bizikleta bat, lapurtaldu dudan ala ez. Linterna bat, bizikletako linterna bat, ez duena funtzionatzen. Tukutu, eta jartzen dozue. Tukutu. Ega balortzen dudan. Goian jartzea. Hamargarren esentziala. Gauza oso berezi bat prestatu dekot hamargarrerako. Hau ja, serioz jarrita. Ni arazoren batekot. Arazoren bat jendearekin, munduarekin, gizarte osoarekin. Eta honek, pila gauza, pila gauzetan lagundain ditu. Serio nao. Benetan, erabilgarrien izan zaidan gauza bat, pertsonekin komunikazioa errazteko, gizartean sartu eta maneiatu ahal izateko, nire nortasun osoa zabaldu ahal izateko, ezinbestekoa egin zait produktu bat. Produktu, no ez produktu, objektu zoragarri bat. Hona hemen produktua. Me cago en Dios! Beno lagunok, hauek izan dira nire amar esentzialak, eskerrik asko ikustagatik, ez ahaztu, Makeitu Irratia gara, ni, Martin. Zeratik? Pues ez dakit. Makeitu Irratia, zuen podcast, konfidantzakoa, Twitchen ikusi aldo zue, hau YouTubeen igota egongo da, nahi bat zue, bideo bat egongo da, hemen goien aterako da bideo txiki bat, hemen goien, justo hemen. Hemen goien. Eta gero hemen, agertuko da, onelako karratu bat. Se iba a cortar. Eta honetan, beste bideo bat aterako da. Bueno, que vídeos son hola,